Normalizazio prozesua bizi dugula diote Euskal Herrian. Baina bakea ez da soilik indarkeria jakin baten eza, eta bistan da. Emakumeok ezpaikara bakean bizi. Ez behintzat emakumeon kontrako indarkeria normaltzat duen bake egoera neutralizatu honetan. Non emakumeon aurkako gutxiespenak, irainak, gustokoak ez diren txisteak, kolpeak, prekarietate eta muturreko pobrezia egoerak eta abar, eguneroko errealitate diren. Geroz eta kontzientziatuagoa dago jendartea eraso sexisten gaiarekin ados. Oso erosoa eta komenigarria izan daiteke aldarrikapen hauekin bat egitea, lanketa formal eta politikoki zuzenak egitea, feminista naiz etiketa jartzea, erasoa beti kanpoan kokatuz norbere burua zalantzan jarri gabe eta errora jo gabe. Erantzunak puntualak izaten dira eta inondik inora indarkeriaren tamainakoak. Hala, intentsitate baxu zein altuko indarkeria bortitzenak, emakumen erailketak, bortxaketak, esplotazioa, eguneroko errealitate eta bizipenak dira gure bizitzetan. Eta eskualde honetan ere badakigu zerbait horretaz. Erailketak, bortxaketak, erasoak bizitu ditugulako. Emakume bezala, sozializatuak izan garenok oroar, beldur dosia handiz elikatu gaituzte txiki-txikitatik. Ez gaituzte beldurra erantzuteko gaitasunez jantzi. Are gehiago, gure buruarengan segurtasuna izatea ahalbidetzen duten esperientziak ukatu dizkigute. Bortxaketa esaterako, emakume guztiok emakume izate hutsagatik bizi dugun, mehatxua izanik, gure ekintzak eta espazioan egoteko moduak mugatzen ditu. Honek izen eta helburu garbi bat dauka, indarkeria eta kontrola. Indarkeria sexistaren aurrean autodefentsa feministaz ahalduntzea izan zen eta da gure hautua. Eta bide honetan jarraituko dugu indarkeriak gure bizitzak kolpatu bitartean. Emakumeok erasoen aurrean, biktima gisa jarduten dugun bitartean, jendartean ez da arazorik. Baina ahalduntzean, erantzuten dugun momentuan, gure erantzuna zalantzan jartzen da. Zigor zuzen nahi sozialaren bitartez. Gu erantzuteko eskubidean berresten gara. Gure bizitzak jokoan daudelako. Guk ez badugu egiten ez duelako beste inork egingo. Bada garaia sistema honek sortzen duen beldur eta biolentzia arduraz kudeatzeko. Tolosaldeko bilgune feministatik eta gaur hemen bildu garen emakumeok datorren azaroaren 28an antolatu dugun mobilizazioan parte hartzera deitu nahi dugu. Hau ez da gure bakea, autodefentsa feministari ekin lelopean abiatuko da, eguardiko ordu batetan Triangulo plazatik. Ozen esango dugu, bakearen aroa bada denontzat bake garaia dela.